Herri kiroletan hasi behar dugu gaurko Alabazan, Aramaixon eta Sokatiran. Han zidan herriko bertako tiralarisak, eskoriatzakuak eta oinatikuak be bai hainbat, abadinokuekin batera. Igual beste herriren batekuak be. Iñaki Perurena izeneko mutikote bat berriz Arrasatera etorri zan erakustaldi bat egin eta Arejasotzian kulturia zabalketara, zenbait azalpen emunaz. Jendia baina antza isilik egoten ez, eta Leitzarra eta bere laguna errespetu eske. A ver, por favor, dice sortzen dut, honea etorri da jendia, nahi du izango da, ezagin dut da. Orduan, norbaitek espaldi badu nahi, ikusten dut hemen aurrean eskolako jende jatorrak edirela, izketan asko guzen zaie, eta hezkuntza lehenengoaz da, persona bat egiten dituen horrean beste ikisinik egotea. Gero, izango duzuen posibilitatea, aldetzeko, eta baita ere, baten obeste, eta badu saio bat egitea den behian, dauzkauden harri txiki batzuk, eta ikusteko ez dela batek ezanean harriak esutzea. Gertatuko da, segura eskian, izikiak eta denek eta zura zizbete ikusiko horre berak egin dugu barroak eta bat, baina bueno, barkatu eta beste batean jende gutxia horrein egin dugu. Gerri gazo. Eta hola, txile guantizan, serio. Baten bati belarrondoko matemuteko gogotan egoen Perurena, eta ez zango zua izango. Baina tira, lasaitu zan gauzia, erakustaldisa egin eben Iñakik eta baita hainbat neskamutikok be arrisakin saiakeria. Jaso be bai zenbaitek. Belarrondokoka, alaxe jardune behin beste honek zeinek handixo bamungo, eta debagoixeneko boseo saliak adi begirik endu barik. Intenso izan da gaurko saioan hasieria. Lasaitu gaitezen apur bat. Zein uste duzu favoritua edo txapelun atalikela txapelketa metatik gutxi gora bera esaltuko zu batzuk eta? Ba, ez dut asko ezagutzen. Batzu bai, baina ez dakit. Jugoslavo batzu daude zuk uste duzu horrek... Igual bai, ez dakit. Zer nivel ikusi duzu txapelketa honetan eta orokorrian zer nivel uste duzu dauela Euskadi mailan? Ba, bastante ona. Bueno, igual emakumeetan ez, baina gizonezkoetan nivela oso ona da, ni ustez. Eta zuk uste duzu behar besteko garrantzi ematen zaiola ajedrezai? Ba, Espainia mintzet ez, osea, maestro internazionalak eta hola oso gutxi da Espainian, nire ustez, bai. Eta neskak, bueno, ba, oso gutxi. Eta zeintzuk uste dituzu diela jokalari hon baten kualitatiak ajedrezioan? Ba, bueno, igual, pentsatzeko gaitasuna ez, pentsatzeko gaitasuna asko eta pazientzia, ez dakit, hori, pazientzia, gehien bat. Eta hemen, lehen komentu duzu ikusi dut emakume gutxi da zela, hori zer da kasualitatea orokorrian? Ez, normalian ez dagoetan emakumerik da, zakit ez dago zaletasuna, nik ez dut ulertzen zergatik ez, emakumeak berdin, pentsaulik egu, ez dakit, ez dago. Eta favoritoik hemen nor ikusten duzu? Izeta, bueno, bai, seguro, irabaziko da, bela, jantzen urtean bera iberak irabazi zaben. Bai. Aurkixan jarritia egotia baino, beste honei gura beben ariketa fisiko egitea. Eta ez kirol bakarra, 3 baten baino. Triatloi taldia sortu eben Arrasaten 80ko hamarkada hasiera hartan.
egin dugu ja 3 urte hori kirola hori, ezta? Eta bueno, ja aurten, gure asmoa da, Arrasaten ezagutzeko edo hori, kirola berriak edo, ezta? Eta bueno, horregatik egingo dugu hori ekipoak edo, Mendira guazen oin, baina oinez, Ondio ez zeuen gure artia mendixan korrik ebilteko gaur egungo joera hori. Oin, mendi igualera ez dakiz zenbat aldiz igotiana hori bai, batzuk behintzat praktikaien ebein. Gaurko saioa berezi samarra izango da. Erreportaiak 2 protagonista izango ditu. Batetik, nire atzean ikusten duzuen Udalaitz mendia, eta bestetik Jon Ugalde, Mondraueko Udalaitz zalea. Animatu eta etorri gurekin. Udalaitz puntaraino gurekin etortzera konbidatzen zaitugu. Bueno, Jon, zergatik etortzen zara isagunero Udaleitzera? Bueno, mendigiru betik ukiku bat. Donek Udaletxeak, behin egitzen bat, guzanilio izartzeak eta katxeok egentzia. Eta godolien benenu zartuta morua. Egunin jotokenin gerutak eixo guztetak. Diatu txope honek Udaletxeak. Hau dago, zerbiro da Euskadi. Eta zer dako Udalaitze berezisa, Mondrau eta Rentxo? Lehenko kola jatezen terribleko pakia, behien ez dauena. Hor, haize pakia oten da. Hor, itzela hori. Behien gulitzak horreko moduko pakia otia, behien. Baina hor, geko zedarra, Udalaitz dok, Zora garriz, ez? Xagone mogoik. Eta noiz hasi zinen etaten isagunero? Jubilo nintzen, 5 urte. 5 urte hasi nitzuan, jubilo nitzuan dizimbrin pasoitzuk 5 urte. Norduen hasi nitzuan, nasetotzen. Eta joan zen urtien zenba bider? 235. 235. Eta aurten? Aurten 62. Gaur eltzemo puntara 62. 62. Jubilo nintzen dani, 1089. 1089. Eta urte baten geixena, joan zen urtien? Bai, joan zen urtien. Begoiz baten 3 bider igozen dula. Bai. Zarri itxaitzuan, esate utzan U2. Birritxan itxaitzuan, hortik Udalatik igo, gatsi horra, hemendik Kanbazarretik igo. U2, esate utzan. Eta zarri itxaune Jesus dipuntu bago izapalen jauregi. Hori inpeinauta joan, baten irubierren bitza hori, dengaixo laota lauen. Juniguen bixen joa isuan. Degotzen, irulekutatik, desberdinetik igo eta desberdinetik gatsi. Da handik 3 urtera, ingotzen atzea barriro. Orduen, Bik injuen bozbirar. Honek Gerardo Jauregi da Alberto Balzategi. Guk 3 bilar ingotzen. Egun baten, ez? Egun bat goiz baten. Guk ingotzen 3 bilar, hori izango zuen lau eta zazpixen izango zuen. Da bestiek ingotzian 5 bilar. Gatu gara, dana niku dizien pinetetatik. Hori izango zen sasoia, ez? Haik unbeo sasoiak iek, haik azte ditxo kontikan. Hau, Alberto izoteko giztaik, Iker futbolin itxopa, haitxa. Pastelixeko maikarmenea azkak izkonduta. Da bestia behin kuñetua, Gerardo, horrek 5 bilar ingotzian. Inen bio 5 bilar, Bai. Ez da lehenengo aldiz... Han portalin esango juen horrek zoru, hagiz etzukin jo, han portaleko hankukudak. Agorretan za lehenengo aldiz noiz igo zenun? 3 bilar? Ez. Udalaitz puntara... Gerraurri, Mitxe udala nagoela, jo nahi zuan Julio otamazixen, del año 36, bai, gerraen buia. Hortxe joko nahi zuan, agosto, setiembre joko nahi zuan. Amai urte. Lehenengo aldiz aitakin edo... Ez, haitxa bizkexen gauan. Anaiakin. Eta gero, joan zen urtean, belaundiko, zure generazioako 3 igo zenuten, Osea, zuk, biloba eta semia. Semia, baina hori zuan, oin 7 urte. Hori bilobak 3 urteakan. Eta kurtzia iburuz beba Jon Ugaldek. Eta askoen arte gazazuen omendik izela itxe zuzenien, ona gola. Problemak emuitxo bai zuzeni finge, zuturik finge, baina gente asko jauan da. Oso guztua gehatu hitzu bat. Bostzik gainera. Alekin ondixen izatxo gen, hau mehitu jagan hori Jesusek. Jesus zuan honen... Abeirak zeutik, duaipez. Abeir ongo...
Zerbait gauliz, zelako baki edaun hemen. Da, pio amagarrena itxasantu bakiz esan zauen. Hagi joku lan Italian mendi batera, oso mendizali ezuan, dezan jugunarek, zenbat eta golago, jangoiko egin urrago. Hori itxako lasen. Bai, zango, bai. Bai, txakorren dudaik. Obispoa, zetien obispoa bezuekin. Bai, San Juanetan laota batien. Torri zuen obispo zetien. Orduan, hiru hauek, beste abarei bihoi juen. Hau Tomas, udalako abaria, da Juan Bautista San Miguel. Ja juen, obispoekin. Eta guztu jakon obispoei. Baina, gaurko pasabakuna, puntan elainu hon zuen. Da gau, bera jatxitzen, da garbi fini guan. Baina guztu hon zuen, gau dana mesan ze gaitzun behagin, Orduan, puntazko hasi zuen. Obispoekin bezan hazira. Guztu, posiki jokun, ondo jokun gaina obispoak. Kereak eskudak. Bueno, Luis. Ez dakit zetako bajau gai emenditik, atzea higo inbia duta. Antza egun hortan etzan egaz eiteko baldintzaik egon. Beste honetan bai. Ya está. Venga, corre. Venga. Buah. Motor kontutara pasaien bagara zen moduz.
Gorlako igoeria dau. Aitor Zabaleta eta Andres Bilariño zein baino zein gehixau. Lehenko ordutik jauria izan da kamino oso labana zauan. Da kotxean ez dauken kabaio asko, ezin da danak batera eruan. Da bueno, Andres da bio kotxe estrenatzen duk ingoan gaur da. Nei ez da biok entrena duen prueba ondo. Baina alperra da, osea, Andres da irabazi leike, baina nik usten dugu dio denpora bizka falta dakula, da karra batxo gehiago etxea. Hombre, Aitor es un rival muy duro en Bergara y en todos los sitios. Es un piloto que va muy rápido y que yo estoy convencido que con el apoyo que tiene de Kraft y si sus patrocinadores siguen adelante, yo para mí es un piloto que acabará siendo campeón de España con seguridad. Bergarako karreria baina beti ez da gorlan egin. Urte hontan Asentzion izan zan. Bilariñoan izan zan, baina ez korriken. Aitor Zabaletan dako samurra hau, baina maitasun kontuengatik irabaziko ete ben ba? Bai, nik uste dut gorla dara honen aldien prueba oso beti ego, ez? Txigare dauzka kurba, dauzka paella, dauzka rekta, dauzka enlazada, dauzka dana, ez? Eta honeko azkarra da, bueno, hemen dago oso erdingun arrata luze bat, eta niko velozia hartuko da. Da gorlan ez dako lako velozia puntek. Nik uste dut urte behin itxeko, urte itxeko niko azkarrin du, permitxoa jire egin duen, da, bueno, venga, da ingo du da fuera, baina urte betako da bakarrik. Yo pienso que sin lugar a dudas, porque en las carreras siempre pues, puede pasar cualquier cosa, ¿no? Pero vamos, sin lugar a dudas, Aitor Zabaleta está en su casa y creo que arriba en Anguiozar vive su novia. O sea que esta cuesta la ha subido 25 millones de veces, creo, aproximadamente. Buelta usan gorla la karreria, baina kotxean abakarrik ez, hemen motor karreria begorlan. Eta hemen eguneko honenetako bi. Zela fanda karreria, zela hauen ibilbidea. Lehenengo bastante guztia. Gero ja zikatu da eta, bueno, aneiko ondo. Bigarren generalian da lehenengo bitxerdisa. Larritxasunak izan dituzue lurra guztitza zauela ala? Eskapada asko inditxut. Baina ondo jauna igora eta listo. Irabazle ikusten zinuan zure burua, ero nekeza ikusten zinuan? Hemen sekulo ez dakizu zaitxik, eusert eskuido nahikoa, jautzi edo aberitxea bat, edo esposu itxen denbora bat ona, ez da alako erreza hauzi eta nakixen lehengotik. Bajau goitibera ningo garakasik. Opa mutikoak! Opa! Opa! Rugbisa jarraixan, Arrasate Ibarren kontra, Iturripen. Danetik egon da apurda, baina, bueno. Eta azkenengoko... Presiona hain jau gehiago eta uten dauen jarraz be ondo, bastante ondo da bizi laure be bai. Zu baina bete, igual, ez zue bigarren partien bera torri zare. Ez gare bajatu era, basetan dana, igual, apurda dauzi, tarrua janda daukiela guri. Bai. Osea, etxe, partido bisok izen die igualak, lehengua be azkenengo minutuan galdu dauenen, eta gaur ez da gitxe. Ez da jatzik egatu gare. Pena bat izan da, lehenengo partien amaik eta iru. Pena bat, gainera, guri bi puntuak oso garrantzitsua ziren. Eta gure hauen bori. Irabaztia, baina bi puntuak eta... Naiz eta puntu bategatxik irabazi, bakarrik irabazi ez bi puntuen. Importantiena da, osea, jokalaria jarraitzu dutela jolazten eta ez dugu eman partidua galdutzen. Orduan, hori, ni uste dut da
Osa, merezi, ikusi duten partidu guztia, osa, honen, zeraitik ez dugu jolastu ondo, ez? Hasi gara nahiko orduli eta geizki jolasten eta bigarren aldean, bueno, bentsat gogor jarraitu dugu eta irabazi dugu, bueno. Iñaki Ugarte buru eibartarren entrenadore. Eta hau, rugby San plazan, zer dalata? Bueno, eso fue debido a que andamos sin campo. Desde que desapareció el campo de Iturripe, el ayuntamiento nos prometió un campo, entonces el campo este está en Garagarza. Lo que pasa es que desde el mes de julio está totalmente paralizado. Entonces, en vista de que el tema no va para adelante, las ligas empezaron en septiembre y nosotros todos los partidos los estamos jugando fuera. Si habríamos visto que habría habido una progresión en cuanto a los trabajos del campo, pues no habríamos llegado a este extremo, pero en vista de que el ayuntamiento no sigue con los trabajos para adelante, pues nos hemos visto obligados a presionar un poco. Konpondu zan kontua azkenerako. Garaipen garrantzitsua lortu zuten Arrasate rugby taldeko jokalariek atzo goizez Durangoko taldearen aurka jokatutako partiduan. Partidua Garagartzako zelaian jokatu zen, eta hasieratik gauzak etxekoen alde bukatu behar zirela ikusi zen. Bizkaitarrak baino askoz ere indar eta gogo gehiagoarekin jokatzen baitzuten. Garagartzako zelaia ez da tokirik egokiena jokalariek euren trebetasunak jokoan jardezaten, baina hala ere ikuskizun politza gertatu zen atzokoa. Rugbiak duen ikusgarritasunak edozein zelaiaren egoera gainditzen du eta alde batetik hori kontutan hartuta eta bestaldetik Arrasateko taldea zelaiaren jaun eta jabe zela kontuan hartuta, ez da arraroa Garagartzan bildu ziren ikusleek ikuskizunaz gozatzea. Arrasateko rugby taldeak ez zuen aparteko lehen bueltarik egin, edo hobe esan, aparteko egin zuen baina aparteko txarra. Behar bada hasieratako joku eskasa partidu guztiak kanpoan jokatzeari leporatu beharko zaio. Dena dela taldeak erreakzionatu egin du eta azken aldian askoz ere hobeto jokatzen ari da. Ez alduen maila hoberena eskaintzen, baina bai behintzat kategoriako hainbat talderen parean jartzen. Atzo goizean ere, Arrasatearrek azken aldiko joko mailari utzi zioten eta ez zuten inolako eragozpenik izan Durangarren taldea gainditzeko. Hasieran erresistentzia gehiago espero zitekeen Durangarren partetik, 2 puntuak beharrezkoan zituzten eta. Baina Arrasatearrek gehiago izan zirela azpimarratu behar, emaitza 17 eta 3 izan zelarik. Atzoko garaipenari esker, Arrasateko rugby taldeak zelkapeneko azken postuetatik ihes egiteko urratz berri bat eman zuen, eta joko mailari eutziaz gero aurrerantzean ere bide beretik segituko du. Durangoko taldeari buruz errezan, nahia eta ezina, sarritan berdina. Zaldibarreko finala jarraixan. Ahazea arrakastia hainbeste urtean Arrasateko futbito txapelketiak. Bueno, Juanjo, Zaldibarreko txapelketa bukatu da eta zuek txapeldun. Gustora? Noski, oso pozik. Bai, partido gogorra izan da, baina nik uste dut merezita, ez, irabazle. Ze, erreza izan alda? Bueno, lehenkoetan ondo egin gara, baina bi eta utzi irazten, gero pusia ustot nervioso jarri garrala. Baina azkenin irabazi nahiko ondo ustot irabazi dugula. Eskait irudi batzukin gaurko agurra, saioa gustoko izango zebeiakuan urrengor arte!